Bideo tutorial honetan, YouTubeko bideoi azpitituluak ipintzen ikasiko dugu. Modu asko daude horretarako. Adibidez, online egin dezakegu, aukera ezberdinak ditugu, eta bestetik software bat jaitsi dezakegu azpitituluak egiten laguntzeko. Guk CaptionTube delakoa ikasiko dugu modu errazean eta azkar batean azpitituluak egiten ikasteko. Berez, CaptionTube ez da YouTubekoa. Orduan, sartzen geranean lehenengo aldiz, Google kontu batekin sartzeko eskatuko digu. Gure kontuarekin sartuko gara eta baimena eman diogu aplikazioari. Behin sartuta gaudenean CaptionTube delakoan, bi aukera ikusiko ditugu. Edo lehendik YouTubeen igota daukagun bideo bat azpititulatu, edo beste norbaiten bideo bat azpititulatzea. Hori ere egin liteke. Bakarrik behar duguna da bideo horren YouTubeko helbidea. Guk gure bideo batekin egingo dugu proba. Lista honetan guk YouTubera igota ditugun bideo guztiak azalduko zaizkigu. Beraz, hautatuko dugu importatu nahi duguna eta import aukerari emango diogu. Hurrengo pausoa editatzea izango da, eta honela posible izango dugu azpitituluak gehitzea. Prozesua berez oso sinplea da. Playri emango genioke, ikusten dugun bezala, hemen markatzen du zein denboratik zein denborara doan, beraz hemen jarriko genuke 13 segundutik 18ra irauten baldin badu guk nahi duguna jarri, 5 segundutxo emango dizkiogu. Beraz, hemen jarriko dugu azpitituluaren hasiera, hemen zenbat denboraz iraungo duen testua, eta hemendik kontrolatu dezakegu nola doan bidea aurrera. Idatziko dugu testua hemen. Bideo tutorial, hainaiz euskeratik gaztelaniara adibidez, bideo tutorial para aprender los distintos formatos de Moodle. Adibidez, emango diogu save caption honi eta lehenengoa geratuko zaigu. Hortik aurrera berriz prozesu berdine egingo dugu. Add caption eta denbora kontrolatuko ditugu. 18 segundutik aurrera adibidez. Ikusten dugu 18 segunduan hasi dela eta 25 arte. Orduan, emango genizkioke 7 segundu azpititulu hauei eta idatziko nuke. Podemos ver un ejemplo de curso con formato de pestañas. Adibidez, hori kontrolatuko dugu. Esan bezala, hemen hasiera, azpititulu horren hasiera denbora egongo litzateke, zenbat denboraz nahi dugun egotea azpititulu hori, eta save caption honekin. Eta horrela egingo genuke guztia. Ikusteko orain arte egin duguna, previewri emango genioke, eta ikusiko dugu azpitituluak ateratzen direla. Aurreratu egingo du pixka bat, eta hementxe ditugu. Ikusten den bezala, hementxe ditugu gure azpitituluak. List bezala ikusteko, zerrenda bezala, azpitituluak hementxe ikus ditzakegu, eta bueltatzeko lehenengo tokira, hementxe timeline honi emango genioke. Azkenik, pista honen hizkuntza aukeratuko genuke, beste jakin dezaten zein hizkuntzetara dagoen itzulita, gure kasuan Spanish, gaztelaniara itzuli dugulako, eta behin gordetzen dugunean, argitaratu egingo dugu. Azkenik, argitaratzeko ikusiko dugu 4 aukera ematen dizkigula, logikoena izango da YouTubeen zuzenean argitaratzea, kontuz, 30 minutu edo behar izaten ditu aplikatzeko, azpitituluak agerrarazteko, eta badin eta nahiko bagenu editatu inoiz testua edo nahi bali badugu hori aldatu, jaitsi egingo genuke gure ordenagailura. Argitaratzen dugunean, YouTubera joan gaitezke eta bideoa ikusi azpitituluekin. Hementxe ikus dezakegun bezala, azpitituluak dagoeneko hementxe jarrita daude. Amaitzeko beste aukera bat komentatu,
eta hau da, gure bideo edizioan azpitituluen oinak ipini jartzen duen aukeran edozen bideotan YouTubeko bideoan aukera hau zabaltzen baldin badugu, ikusiko dugu hemen subir archivos de subtítulos o transcripción aukera ematen digula igotzeko gure transkripzio bat. Orduan guk Caption Tuberekin sortutako artxibori aldez aurretik jaitsi diguna gure ordenagailura, nahi baldin badugu editatu gure ordenagailuan eta aldatu testua, gero ondoren baita egin dezakegu ona subir archivos honekin, aukera honekin igo ditzakegu azpitituluak aldatuta. Edozein moduta joaten baldin bagara gure Caption Tubeko kontura eta editatzen baldin badugu aldez aurretik egindakoa ere hantxe bertan alda ditzakegu. Eta printzipioz hori izango litzateke guztia. Ikusi duzu prozesua oso simplea dela, YouTubera bideo bat igo behar da, gero captiontubeappspot.comera joan, editatu azpititulatu nahi dugun bideoa, testua eta denbora tartea egokitu, eta argitaratu. Espero dugu bideo tutorial hau lagungarri izatea.